Andoaingo Aita Larramendi ikastolan emozio trebetasunak lantzen ari gara ikasleekin. Hizkuntzak, matematika, artezkuntza, ingurunea, gorputz hezkuntza lantzen ditugu. Eta hoiekin batera pertsona barruko emozio trebetasunak, gizarte trebetasunak eta baita bizitzan moldatzeko balio duten gaitasunak ere. Pertsona barruko emozio trebetasunak lantzerakoan, ikasleak bere burua hobeto ezagutzea nahi dugu. Beren bat-batekotasuna erregulatzeko teknikak ikasten dituzte. Autonomiari garrantzia ematen diogu, nork bere autoestima ere indartuz. Gizarte trebetasunak lantzen ditugu. Entzuten ikasi, bestea onartu, kideekin komunikatu eta elkarrizketak egin, nork bere burua eta ideiak defendatzen ikasi inor mindu gabe. Gatazka konpontzen ikasi. Bizitzarako gaitasunetan ere trebatzen dira gure ikasleak, bere burua autoplanifikatzen ikasiz eta erabakiak hartzeko teknikak landuz. Andoaingo Aita Larramendi ikastolako ikasleak eta irakasleak emozioak adierazteko gaitasuna hobetzen ari gara. Geure burua erregulatzeko ahalegin handiagoa egiten dugu orain. Irakasleok ikasleen emozio trebetasunak hobeto ebaluatzen ari gara. Poliki-poliki harremanetan adierazle baikor zehatzak ikusten ari gara. Hau ez da errezeta magikoa, baina magiaz beteriko momentuak somatzen ari gara giroan. Andoaingo Aita Larramendi ikastolan garatzen ari garen emozio heziketaren proiektu hau etengabeko eraikuntzan dago. Aldiro errebisio eta hobekuntza behar ditu indarra galduko ez badu. Ikastolaren antolaketan azpiegitura sendoa edukitzeak irauten lagunduko dio. Emozio heziketan aurrera egiteko ilusioa badugu, eta eguneroko lana oinarri hartuta egin daitekeela frogatua dugu. Gurasoak ere prestakuntza jasotzen ari dira, eta beren emozio trebetasunak lantzen ari dira. Familia asko etorri zaizkigu saio hauetara, eta gaia sendotzen jarraitzeko eskaria argia da. Aurten ere sakontze fasea landuko dute guraso batzuk, eta beste batzuk hastapeneko ikastaroa egingo dute. Irakasle tutore eta guraso artean, neska-mutilei buruz hitz egiterakoan oharpen handiagoa dago eta hizkuntza bateratuagoa erabiltzen da elkarrizketa hauetan. Neska-mutila pertsona oso bezala baloratuz eta bere emozioak ere kontuan hartuz. Lurra izarrez, hortzia lorrez. Udako goiz-goizeko hintzetan zenbat izar, zer zeru, lore bakoitzean.